Badabesle. Medium bat naiza. Eta, mediumegintzaren transmisiorako master bat egiten ari naiz. Mintzolaren beka batekin. Mediumegintzan ahozkotasuna asko lantzen delako. Berez, horrelako gauzak irakasten ditut horrela hitz egitea ez zagatik. Egin behar dugu! Erakusten digut ere gorputzan ebiltzen espresatzeko eta egin behar dut, praktikak dira! Baina, egiten dute dantza garaikide klaseak. Bakizu ez? Zer da dantza garaikide oso simplea da. Botatzen zu esku bat barrean, gero ekartzen duzu. Ez zergatik etorren ez gaur masterreko praktika lanak egitera. Teoria bat daukadalako. Eta gaur frogatu nahiko nuke. Bertsolariekin du zerikusia. Bertsolariak zein dira ahotsa. Hola, Tomásek ere egin behar ditugu izan. Ahotsa, barrutik dator, ahora doa. Masaietara iristen da. Eta masaiak puztu egiten dira. Oso, oraino ondo ez. Barruan nire ustez, bertsolariak masaiarekin hitz egin